Azpiegiturak. Zer falta zaio Gipuzkoari eta zer du sobran? Hasi, Xavier. Sobran du zorra. Gogoratu dezagun, bere garaian izugarrizko azpiegitura gastuak egin zirela Gipuzkoan, eta horren ondorioz, Bidegik 900 milioiko zorpetze bat dauka. Gainera, 900 milioietatik, 400 itzartu ziren hauteskunde ostean, eta gobernu berria osatu baino, aste betelenago, korrika eta presaka, zerbait egatik. Gainera, egindako gastu guzti horietan, badirudi, ordaindu direla, egingabeko gastuak ere. Zantzuak daude, oraindik ez dago erabakirik horri buruzkorik, baina guk ikusi ditugun zantzuen arabera eta lortu ditugun frogen arabera, kereila bat aurkeztu dugu Azpeitiko epaitegian, Azpeitiko epaileak onartu du, eta itxura batean badaude froga nahiko solidoak, 1000 foliotik gora dira lehenengo kereilan, eta hori erabaki behar du eta argitu behar du epaileak. Ardura juridikorik, ardura penalik badagon edo ez, hori epaitegiak argitu behar du. Baina Gipuzkoako batzar nagusiek erabaki dute gehiengoz ardura politikoak badaudela. Eta ardura duen politiko horietako bat hemen aurrean dagoen Markel da. Gutxienez egin beharko lukena da argibideak eman. Berak badio, ez dago ardura politikorik eta inolako ardurarik ez dagoela, gutxienez argibideak eman beharko lituzke Gipuzkoarrek jakin nahi dutelako ia benetan zer gertatu zen eta ia benetan egia den edo ez egin gabelako lanak ere ordaindu direla, eta kasu hortan zergatik ordaindu diren edo ze arrazoi egon daiteken ustezko alperrikako ordainketa horien atzean. Xavier, Markel. Oi, Markel barkatu. Holanotarrekin hemen gabiltza. Galderazan azpiegituran inguruan da Xavier ja beste kontu bati heldu dio eta nik barkatuko jaizu. Bai, zer du erantzun ingo dio Xavierri, ze bestela galdituko litzateke bere erantzun, bere ez kritika edo planteamendu hori erantzun gabe, ez. Berak aipatzen zuen Bidegeren inguruko auzi guzti hori. Eta guk esan ditugu bi gauza. Lehenengoa, hori guzti hori martxan jarri dela hauteskunde asmo honek batekin. Gaur betan esan dugu, egun hauetan esaten ari gara, Ezkerra Abertzalea daukala agenda paralelo bat, alde batetik bere hautagaiak eta bere ordezkariek egiten esaten dutena hauteskundei begira hauteskunde metz ikuspegitik, eta gero dago hor dauzkaten beste eta hainbat ekimen, ez bakarri gainera Bidegiren auzia, baizik Kutxabanken arloan, herriz herri egiten duten salaketak, hor badago salaketa dinamika bat, batipat Eusko Alderdi Jeltzalearen irudia zikintzeko asmoarekin. Beraz, nik uste dut hori salatzea eta hori azpimarratzea guretzako importantea dela. Hor dago agenda ezkutu bat Ezkerra Abertzalearen ikuspegitik, bere planteamendu politikoak egongo dira, baina horrekin batera beste agenda bat eta horrekin egin dena dena nahastu Eusko Alderdi Jeltzalearen eta zikindu Eusko Alderdi Jeltzalearen irudia. Hori hasteko. Bigarren, berek etzazten zuen Xabierrek guk erantzun inbarko gondukela eta azaldu inbarko gondukela, ez? Hor, egon da ikerketa batzorde bat batzar nagusietan. Ezkerra Abertzaleak eta gobernuak, foru gobernuak eraman du bere planteamendua, bere salaketa publikoa jarri zuen eta publikoarekin batera baita ere epaitegietan, epaitegiek bere bidea jarraituko dute eta eurek Xabierrek esan zuen bezala bere bidea emango du. Baina politikoki, batzar nagusietan egon da ikerketa batzorde bat eta egon dira bi bertsio. Foru gobernuaren bertsioa, galdera da nun daude lurrak, eta han egon ziren teknikarien, besteak beste, kereila kriminala jaso duten enpresen teknikariek eman zuten erantzuna. Eta erantzuna zen, lurrak obran daude. Beraz, bi bertsioen aurrean daude. Salaketa publikoa egon zen, eta erantzuna ere bai. Hortik aurrera, gauza gehiago sartzea hor, poltsan, eta nahasketa gehiago ekartzeak, nire ustez dauka intentzionalitate elektorala. Guk erantzuna eman genuen, prentxaurrokoak egin genituen azaltzeko behar den bezala, eta denborarekin argituko dira gozak. Baina nik argi daukadana da, kontu hau erabiltzen duela Ezkerra Abertzaleak eta Bilduk, batipat eraso politiko moduan hauteskundei begira. Eta hori, nik uste dut, salatzeko kontu da dela Gipuzkoan. Hauteskunde erabilera aipatzen du Markelek, eta nik uste dut, honek hauteskunde kontua baina askoz garrantzi gehiago duela. Hauteskundeak izan edo ez izan, Gipuzkoarek jakin behar dute,
beraien dirutzatik 18 milioi zuzen ordaindu diran edo ez. Jakiteko eskubidea dute, bai, hauteskunden aurretik, hauteskunde garaian, eta hauteskunde ostean ere, bai. Ez ditzagun herritarrak zuzen erabileak izan zirela esaten dut, nik publikoki. Zeinek erabaki behar du hori? Zeinek erabaki behar du hori? Epaileak. Bueno, epaileak zuzen epaileak erabaki... ala Joseba Permatxek epaitegi aurrean. Joseba Permatxek egin zuen bezala kartela hartu eta kartela aurrean jarri. Zuzen erabili diran edo ez, Markel, nire txanda da mesedez, erabakiko du bere garaian epaileak. Oraingoz, froga batzuk aurkeztu zaizkio, eta frogoiek onartu egin ditu. Eta kereilak onartu egin ditu. Beraz, zantzuak badaude eta zantzu serioak daude. Eta hori, baztertu nahi izatea, esan ez, hauteskundetan erabiltzeko dela, harinkeria da. Kontu horrek larritasun nahiko eta gehiago badu, bai hauteskunde aurretik, ondoren eta hauteskunde garaian ere, argitu alizateko zeren. Gipuzkoarren dirua desagertu da hor. Bai. Markel. Gipuzkoar dirua ez da desagertu hor, hasteko. Eta beste batetik, eman ziren azalpenak ikerketa batzordean, etorri ziren dokumentatuak eta baita ere argazkiekin. Beraz, lurra nun zeuden azaldu egintzan eta etzen hori ulertu eta jaso nahi izan. Eginda salaketa eta azalpenak ez eta kontuan hartu. Beraz, nik esaten duena da, zuk egiten baduzu salaketa bat, egiten baduzu galdera bat, enpresa batzu salatzen baldin badituzu eurekin hitz egin gabe. Zeztu baldin badakizu, o pentsatzen baldin baduzu gauza badagoela, estrainoa edo arraroa, lehenengo gauza egin dezakezuna da, hoien ardura dugana jo, eta esan, hau, ez da gertatu da hemen. Ez, salaketa publikoa gertatu da, salaketa publikoa diot, eta gero, judiziala, ara, enpresekin kontakturik eduki gabe, eta gero, enpresak etorri direnean, eta azalpena hemen dutenean, erantzun horri, ba, inungo kasurik egin gabe. Beraz, hor ikuste du dagoela erabilera politikoa.